Bideo tutorial honetan nabigatzailea laser markak sortzen ikasiko dugu. Nabigatzaile markak horko goiko gauzatxoak dira. Lehenengo, nahi dugun webgunera sartuko gara, kasu honetan Classroom, eta goiko bilatzaile barrako hor eskuman goian izar bat dugu. Horren baterakoan guk nahi diogun izena jarri aldiogu, nire kasuan Classroom jarriko dio, eta behan ikusi aldugun bezala karpeta batean sartu aldugu. Baina nik kasu honetan ez dut karpeta bateren ere sartuko. Etxoen baterakoan, hor goian ikusten duzuen moduan hor jartzen da, eta orain klik egiterakoan webgune horretara eramango digu. Eta horrela ez duzu bilatu behar. Eta gero, kendu nahi baduzu berriro izartxoan eman eta kitar eman. Eta hau izan da bideo tutoriala, eta espero dut ikastea.